Los Angelesko fiskal burua naiz. Autoa osten badidate berrietan agertzen naiz. Jode! Zergatik izan behar zuten beltzak. Zergatik? Naiz eta kontua gozatzen saiatu, ziurren ez beltzen botoa galduko dut, edo bestela eskuinarena. Gehiagik eskatzen zara, beltzen babesa duzurrik. Ongi, saiestu ezin badugu moldatu beharko dugu, entzun. Hau behar dut, nire argazkia, beltz bati, domina jartzen. Bruce, suhiltzailea, kanpintzaleak salbatu zituena Northringen, ze izen du? Irakiarra da. Irakierra? Beltza dirudi. Azal iluna du jauna, baina irakiarra da, Saddam Kajonda. Saddam? Saddam du izena? Oso na, Bruce, bai, domina bat jarriko diot Saddam izeneko irakiar bati. Eskatu soldate egoera, mesedez.